Garapen iraunkorra eta zerbitzuak. Hasiko naiz mugikortasunekin. Gutzako bizikalitateak ona ukitzeko oinarrizko gauza. Apustua irmoa ingenun. Oinezkoen alde, txirrindaren alde eta garraio publikoen alde. Eta emaitzak hemen daude. Debusen erabileraren kopurua rekorra. Debusen plan estrategikoa onartu da urrungo lau urtetako. Debusen hobekuntzak ondia, behatzi linea hobetu dute buelta, autobus hibridoa martxan dago eta elektrikoa egongo da, panelako betu dira, mobiletik jaso daiteke informazioa, Civitasaria eman digute, badaki teknikarien edo beste batzun lanare hor dagola. Baina da, kurioso, Civitasen saria eman digute, esaten dutelako, gehalako eredu. Hiri hau da, eredu garraio publikoan, ejemplo para toda Europa. Somos en transporte público y algunos empeñaos en llevar el topo hasta la Concha o hasta Santa Clara, no sé exactamente hasta dónde. Somos ejemplo y yo creo que hay que aplaudir el trabajo que han hecho los técnicos. Txirrindara aipatu nahi dut, la bicicleta, hicimos una apuesta por la bicicleta. Vamos a conseguir que de 9 puntos de alquiler de la bicicleta pública pasemos a 25 en poco tiempo, como mínimo con 250 bicicletas. Y aquí hay que recordar que cuando llegamos al gobierno, el gobierno vasco nos quitó 400.000 euros que daba para este servicio, pero nosotros por ello no dijimos, pues se queda el servicio fuera. Hemos mantenido el servicio e incluso lo vamos a mejorar. Esto es gestionar bien, a pesar de la poca colaboración de alguna que otra institución. Eta bidegorri berriakin ditugu. Hemos hecho nuevos bidegorris. Chaparrenea Ramón y Cajal, Ramón y Cajal Arrasate, la de Aso la mejoramos. Hay proyectados nuevos bidegorris, la avenida de Navarra. Se van a aumentar, están aumentados y se van a aumentar más las zonas de 30 km por hora. Aldezarreko trafikoa ordenatu dugu. Parte hartze prozesu baten bidez. Autoelektrikoa iritsi da, Donostira. Bulebarizazioak edo oinezko entzako, Arrasate kalea gugitokatu zitzegun, inauguratzia. Añorgan, bulebarizatzeko proiektua dago, Loiolan, hor daude. Otarekin, bineta pila bat egin ditugu doain banatzen zirenak, gutzako gaizkindako gauza bat. Otan, gure politikaren beste, adierazpen, beste ejemplo bada. Adostasuna lortzeko dago ponentzi bat, adostasuna lortzen ari da, eta suerte pixkatekin azaroaren plenoan onartu ingo da, danon artean adostutako plana. Bilete bakarra, kritika asko jasotzen nahi da, bilete bakarra gauza ona da Donostiarrentzako eta Gipuzkoarrentzako. Eta gura apustua zen bilete bakarra ukitzia transporte guztientzako, inkluso bizikletentzako. Eta hortan ari gara, eta horren alde ingen nun, eta datorren urtean suerte pixkatekin gauzatu ingo da. Estazioa eukiko deu, autobusena, 2016an, nahiz eta batzuk enpeinatu obra gatzeatzen. Eukiko deu, abia dudan dikotrena, iritsi, oez iritsi. Abia dudan dikotrena, aragoitiko ez da ginen dik pasa, o hemen dik pasa. Segutzako, benetan, autobusan estazioa da lentasun bat. Eta beste batzuk mugatu zuten, edo kondizionatu zuten, abia dudan dikotrena etorriko zen, edo ez. Ba, igual zaigu, espada etortzen ere, autobus geltokia egongoa. Ez leku honen ian, Donostiarrentzako. Baina egongo atotxan gehiengoak hola eskatu gulako. Aeroportua este bondituko, este obultzatuko, superportua este ingo, baina da kurioso, guk erabili genitun, argumentuak, aeroportua edo superportuen kontra, orain, beste instituzio batzuk botatzen nahi dira, esan ez, estiala egin behar. Guk argumentuik aspaldi genitun, hemen botatze genitun, baina bueno, ondo dago kontuatzea guk esaten genitunak ere, badutera bere logika. Ciudad amigable con las personas mayores. Gaude en la red de ciudades amigables con las personas mayores, plan bat lantzen ari gira horretaz, plan transversal bat, departamento guztik landuko dutena. A propósito, gaur, igual aprovechatu behar dut, gaur irakurriet, emakume bat, azaldu ala hilda bere etxean, edadekua, bakon signos de violencia, desde luego, kondolentzi guzti bere familiko entzako. Ingurumena, lurraren defentza ingo enula esan genuen, eta lurraren defentza egiten nahi gea. Ulia, por ejemplo, eskatu deo, babesak egin ukitzia ipar aldean. Esan genuen interpretazio zentroa egiko enula, ulian, eta iriki degu dagoeneko. Energian esan genuen, efizientzia energetikoa lortzeko plana jarriko ditugula martxa eta pila bat jarri ditugu. Zarata mapa egiten nahi geha, oso ondo etorriko dana, bai laguntzak emateko leioak eta olakoak izteko, eta bai terrazen afarrean. Antenaren are gaiari helduko geniola esan genion, eta momentu honetan ja plan bat martxan jartzekotan gaude. Ondartzetan, ondartretako arazoa konpontzen ari garela dano dakizue, eta konponduko da. Eta toldoen aferrean, ba, indeu, desprivatizatu, privatizatu bat zehon gauza bat. Hobetu egitekela, hobetuko deo, baina pauso eman deo, gutzako oso importantia. Ondakinetan, askotan erabili deo ondakinen gaia. Aprobosto, goratu, San Markon utzi dezuela gobernu horrezka hitzik gabe, baina bueno. Eskoba de platin eman digute orain txe, aipatzet, ze pixka garbi jongoa irila, hoi emateko.
Guk egiten deu bat zero zahor filosofiarekin, eta ozen esaten deu. Eta garbi haukagu gehiago berziklatu nahi dugula. Tasak eta kontsumaren arabera, kobratuko ja orain zaborrenak, ondo doa, urratza bat. Garbigune berria jarriko da atotxarrekan, hemendik hilabete gutxita. Urriaren bukaeran, ondakin gutxiago produzitzeko plan bat aurkeztuko dugu. Biltze sistemak ikuitu gabe, kenosa susten nadie. Voluminosoak jasotzeko sistema berria jarri dugu martxan eta dirua aurreztu da. Diputazioaren planaren egokia egitzea ondo ikusten dugu. Ze erraustegi batez eukitzea Donostian notizia oso ona da Donostiarentzako. Nor nahi du erraustegi bat bere hirian. Eta propósito, respetoa Zubietarrentzako mesedez eta plantatzen dituzten iniziatibei. Beaz ialako kaltetuenak horrelako plan faraoneko batekin. Donostiak irabazten du, egokitze honekin, erraustegi ez dukiko, zabortegi guztiak itxingo ditu, eta gaina 200 milioi aurratuko ditu Gipuzkoak. Eta modelo berria berriz, gehiago berzikatuko du, irizpe Europara jarraituz, gutxiago gastatuko da, eta langilea lanpostu gehiago sortuko dira. Eta ez dira, bertederoak ongo, irabazten atatzen geha. Mantenimentuan esan, iria egoera honean dagola, egin diala, egin beharrekoak. Batzutan eskatzen dira gauza gehiegi, bakizue, baino, iria egoera honean dago, eta estolderia berria berritu inda guztiz, eta itxasoari joazten urak momentu honetan, tratatu gabekoik ez dago. Turismoa geho igual Josu Pixka iso esango du, baina ni ustez sekulako datuak izan ditugula. Lana eginda sakon lortzeko nazioarteko turista gehiago etortzea, Tainau eta pakete turistikoak adibidez. Plan berria ere datorren astetan aurkeztuko deu urrungo 4 urtetako. Apostua nazioartekoen turistak ekartzeko, eta Donosti izateko, Euskal Herria ezautzeko, atea. Aeroportu ez dela honditzen, abiadura handiko trena ekartzen dutela edo ez, ez dakaolako garrantzirik turismoa jarraituko du. Turista etortzen danean, al turista, kuando viene a Donosti, más que las grandes infraestructuras, lo que valora es al donostiarra. Y nosotros invertimos en personas, y aquí los turistas van a seguir viniendo, y están viniendo más y más, independientemente de que se haga un aeropuerto o no se haga, o que el tren de alta velocidad pase por Aragón, o no sé por dónde va a pasar, porque esto es un lío, o llega a Donosti en el 16 o en el 28. Los congresos. Decíais que era un caos que el Festival del Sol se hubiera ido a Bilbao. Pues los datos no dicen lo mismo. Se ha mantenido, incluso ha subido, el número de congresos y de congresistas. Kursala honditzeko planare, hor maiganean dago hau, paktatzekoa PNV-ekin. Ostala itzakoak posi daude, eta gaina, bi kanpin berri izango ia Donostian pelabur batian, eta UBA inauguratu da. Beste turista batzuk ere aukera izateko Donostia izautzeko. Imaz demasi, Josu entzako uste, Kirola ere bai. Bueno, Kirola, datorren urtean, helduen nazioarteko atletismoaren txapelketa egingo da Donostian. 1000 jendea ekarriko una, eta 2015ean, suerte pixkatekin, negozietzen egia, rugbiaren izangoa. Ta Kirola kalera eta deu, zirkuito batzuk, korrik eiteko, edo skateparkea larratxon. Etxadip, bueltatu inde udaletxea, egalak irikin da, obrak india, anta hemen, jolirena ezagunena, laguntzak eman dia. Anoetan lortu deu, akordio bat, eateatzeko lehendik zehona aprobatuta, baino mejora batzukin, privatizatuko estan alurra, atletismoko pistak ministerioan hobetuko dianak. Eta hoi, ustez, errekonozitu behar dagoela, lan badagoela egina, guk egin deu, eta jarraitu ingo deu lan horrekin. Ilo deziz, que Donosti está parau, pero si es que estoy venga a hablar, y no me va a dar tiempo para decir todo. Yo creo que los teis paraus igual, sois otros, pero bueno.